elefante bat jatekos erarik onena zatika delako, lehenengo urratza sakabanaketarekin amaitzea. Dispertsoarekin bukatzea posible da. Bai, ongi entzun duzu. De una vez por todas, acabemos con la dispersión. Ni un día más. Caña, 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 hasta tumbar la dispersión en Francia y en España. Giza eskubideen alde nagoelako. Ezberdinen artean, egingo dugu. Entre diferentes lo vamos a lograr. Elkarlanean lortuko dugu. Codo con codo lo vamos a conseguir. Denon artean. Elkarlanean ingu. Elkarlanean dispertsioarekin bukatuko dugu. Zurekin ere txomin. Elkarlanean dispertsioarekin bukatuko dugu. Zurekin ere jon. Tous ensemble, misons-en avec la dispersion. Zurekin ere jakes. Aupa. Contigo, Iñaki. Egin dezagun, agur. Elkarrekin. Zurekin ere. Junto a ti, Mikel. Andoni ere prez dago. Ni nazare. Ni sare naiz. Eta ni. Ni bebai. Eta ni. Baita ni ere. Baita ni ere. Zu zara zare. Baita zu ere, Arantzi. Gu gara zare. Danok gara zare. Egin dezagun, Iker. Behar zaitugu, Eide. Guztiok gara beharrezkoak. Guztion artean lortuko dugu. Lo vamos a conseguir. Egiz, sinesten dut. Guztion artean lortuko dugu. Lor dezakegu.